nik uste dut Euspot badela talentugune bat, hain zuzen ere ikus-entzunezkoen pieza jakin batzuetan, ez? Baina aurten berezikin nik uste dut peto-petoan eman duzuela Eusko Jaurlaritzaren hausnarketa eta helburuekin, ez? Guretzako sare sozialak oso garrantzitsuak dira, euskera sare sozialetan egotea guretzat oso garrantzitsua da, hain zuzen ere aisialdiaren parte bat delako gure gazteentzako. Azkenien urtero gai ezberdin bat egoten da eta gai batek ekartzen dau ideia bat, ez? Eta ideia horrek freskotasuna mutotza lehiaketari, ez? Eta nik uste dut 15 urte funtzionatu dauen lehiaketa bat izen da, aurrera begira badaukola ondionekan Euspot errekorridua. Azpimarratu nahiko nuke proiektu honen atzetik zaudeten lantaldeon lana, ez? Azkenean zeuek zarete inguruko eragileak, parte hartzaileak sustatzen duzuenok eta bultzatzen duzuenok. Gure sortzaile gazteen talentua esplota egin behar dugu eta batez ere euskerazko talentua ezinbestekoa dugu. Mundu globalizatu baten gure gizartea, gure komunitatea izango da euskera erabiliz, euskera mantenduko eta utziko diona, ez? Asko gustatu egin zait batez ere 18 urte berakoen lana, ausardia, sormena, freskura, oso nabarmena zen, ez? Nik uste Euspot oso ekimen eta lehiaketa polit bada, batez be gaztiak holako spotak sortzeko, oso leku askia da eta normalian gaixak oso egunerokotasunean dauzenak izaten dira. Animau bitxugula ez bakarrik gure gaztiak, ez? Sortzaile oro euskera sortzera, ez? Hasiera urduri jarri naiz, negu goituta holako gauzetara, baina gero kriston postasuna. Egisa esan holako ekimena kriston emuten daue, impulsu emuten daue, batez be ordainsari xakin, materiala erosteko kriston aukeria emuten dau eta baita motivazioa holako gauzak iten jarraiketako.